Segi. Seiko, Segi. Uste zen iarkina txian, neska. Iarkia. Plazerra, totala. Asteazken larun bat eta igandetan, gauetan, amarretan, hementxe kolpez kolpen. Bela Rivero, bai esan, 3. atala. Bai, betikoa, ondo eta seguro. Ados, prest. Ni presta, otzu prestaltzea. Bueno, batzu ez da jaite bestia, presta, ono, ez da, ono. Batzu prestinan, nekale, Ze polita, oraindikan badira, pentsatzen dutenak emakumeak prest gaudela beti, ze eta bere intzako gizajoak. Arrantakino, katarroka xerbat hartu nene, ez politxa, etxan ezkiatzen, guztatzen ganeatzen, itzegare, Segi. Eskerrak oraindikan parre egiteko gaitasunari usten diogula, horrelako atal bikainekin. Itzegare, Segi. Seiko, Segi. Uste zen iarkina txian, neska. Iarkia. Eta gaur gure linea beroan, zuzenean ze eta gure kapitein maitatuena, Maria Intxaustegi. Honi bai, esan diezaiokegula. Kapitaina, nire kapitaina. Au. Joder. Bela Rivero bai esan? Lapurtu, ostu, kendu. 6 letra. Ebatxi. Zaldiaren eta astoaren arteko gurutzaketan sortzen den bizidun antzua. Zenbat letra? 5. Mandoa esango nuke, baina 5 letra? Ia. Mando jarrita listo? Ez da posible. Ostailuren bat saldu duzu? Bai? Pozik egongo ze orduan, ez? Bueno, ez dut saldu, Txatetik mezua bialu dute. Bueno, baina hori ona da, ez? Horrek esan nahi du norbait interesatuta dagoela. Bai, interesa bai, gutxi ordaintzekoa. Zati ba? Zenbat eskaini dizute? Nik eskatutakoa gilegi iruditzen zaio txalaparta 33. Eta 15 eurotan erosi nahi du.
Hemen ez da negozio honik ingo, Baina, zure garaian ondo zegoen hori. Bai, nire garaian, bai, garaiaietan, baina garaiaiek euroa baino lehenagokoa dira, Tira, neska, zenbat uste zen ordainduko zizutela. Gainea, abixatu genizun. Hori ere egia da. Venga, bai ez izango hiet eta kitxo. Barkatu, zer saldu dezu? Zatitxu horietako bat. Satitxu, zer da hori? Bueno, nik zatitxu zateiot, baseako zea, satisfairi horietako bat. Satisfairi bat, saldu dezula. Bueno, bale, klitori xurgatzailea. Bai, ulertu izut. Baina, nork erosiko lukera bilitako jostailu bat. Bueno, zeratik jarri zu salgai? Bueno, erako nahi? Nola, etzen nola nahi. Barkatu, gure kuaderian sekulako arrakaste izan du? Bai, nik ere badukat bat. Nire ere primerakoak irutzez eskit, baina... Ta orduan? Barkatu, flipatzen egin naiz. Zuek ez? Guk askotan entzun ditugu kontu hauek. Bueno, ta orduan esplikazioaren bat emango jazute edo? Jakina baiet, oantxi bertan. Zoragarria da. Gauzak diran bezala. 2 minututan orgasmora iritsiko zara. Eta zu bakarrik erabiltzeko aproposa. Eta gainera, beste falotente horiek inon sartu beharrik ez. Gure plazerra erdigunean. Bueno, horregatik, klitoria erdigunean? Bai. Ta ze arazo ikusti dezuzuk horri? Emakumearen plazerra bai, baina azkar batian, gero etorriko ja, gerpower, bai, nahi bai. Gu konturatzeko berriz trapo eskutan. Esan dakoa, pin, pam, pun. Oiek eharrak izaten dira, Ai, guk orduak ematen genituen, jolasian, daiek esaten zian momentu honenak. Eta hoain konturatzerako, kuleroa jantzita berriro. Kendu badituzu. Baina batzutan ondo etortzen da, ez? Zenbat aldiz erabili ote dut nik casting bat egin aurretik hor komunian hor. Nervioa lasaitzeko. Gainera beti izan digute, klitoria botoi bat bezala dala. Itzali eta piztu, eta gu beti ongi horren kontra, Eta hoen ze, robota gara, ala? Bueno, ez dakit, neria ere salgai jarri barkoet? Ez da pentsatu ere, hemen bakoitzak egin dezala nahi eta alduena. Lehenago ere, nahikoa kulpa botatzen digute orain xurgatzailengatik ere gaizki sentitzeko. Horretan arrazoi. Bai, astoa saldu digutela mandua zelakoa. Hori da, hoixe bera, hemen kapitalismoak agintzen du. Berai bosta jola, zer eta nola saldu, beti aterako dute etekina. Oain emakumen plazerra erdigunean jarri berdala, baina erdigunean. Bere egia da. Gaur egun badirudi, jostailu horiek gabe ezin dugula orgasmorik izan. Bai, gainera plazerra guztiz genitalizatuta dago. Hori da, hoixe esan behar nuen, Zer esan behar nuen? Bai. Ai, ze gustora monten aizen ni, Hankeko behatz potolu gola txupatzen. Eta belarriatzen hola lumakin klimak egiten, baina, karo, horrek ez die balio. Are gutxiago ni bezalako atxozar batek esan da. Ala. Ez, egila da, imaginatu guain inventu guztoiek pikutara bidaltzitugula, eta mesan utxeko kantoiarekin masturbatzen hasten garela, horrek ez die balio, ez da? Horrekin ez dute diru irabaziko, ez da? Hoixe. Eta gainera, emakume hori ere berrikusi beharko genuke. Deno dakigu, emakume guztiok ez dugula klitoria, eta klitoria dugun guztiok ezkarela emakumeak. Horrelako isia da bizitza, Aider. Gaur ere ikasi duzu ez zerbait, eta baina ala. Dinga, segi, amaitu zuen gurutze gramatxatxua. Gurutze gramatxatxua. Ea, bota aurrengoa. A ber, ama bizki goiti bera tala dio. Norbait hiltzen denean, bere ondorengoi uzten dizkien eskubide bete behar eta ondasun multzoa. Erentzi. Erentzia? Ez, erentziak ez du bali, ez dauzka ama bizki. Atxerekin jarri dazu? Erentziak atxe dauka? Nola ez du dekiko atxe. Tanun dauka atxe, T eta Z-aren artean iruditzen bazaizu? Egitan? A ber, ala ere, erentziak ez du balio, letra gutxi dira. A ber. Erentziaz bada, jakintzazuain nola esaten dioten? Zure gainean jarriko naiz, bale? Lur jota nago. Zer, gaur ez duzu lorik egin, ala? Ba ez. Atzo Jonek tabernako turno aldatzeko eskatu zian eta hor txion behar izan duen. Taberna itxi arte irribarriari eusten. Eta asko luzatu zen? Bai, gehiegi. Zerrotan iritsi zinen ba etxera? Berandu egi. Baina, bueno, ez naztu, Ez zen izan azule joak banan garbitzen den bilelako. Norbait hiltzen denean nanana amabiletra, ez dakigu, ez da? Txon. Ez du balio, gurutze grametan ezina tramparik egin, Bai.
Gure garaitan, gurutze grama besterik ezkenituen egiten la ospera. Ez aldala, asun? Bai, gurutze grama gero eta zailagoak egitituzte. Bueno, ekipo. A ber, goitik bera, betiltzen denean, ondoren goi usten dien... Bide, bete behar eta ondasun multzoa. Vale, oinordekotza. Oinordekotza? Oinordekotzak ez dauka atxerik ez, bestela ez da kabitzen. Atxe dauka. Belarri bero bai esan? Bai, kaixo, pasaidazu, batekin. Bai, oantxe pasako dizut Rebekarekin. Bale, oso ondo. Kaixo, ni naiz Rebeka Fereka. Ados, oso ondo, batira, hasi. Hasi, zer da hasiera bat amaierarik gabe? Baina, zertan zabiltza? Hasi, sasi, oasi, nahasi, ekstasi. Sasi artean oasi, zutani asterako nahasi, konturatzerako ekstasiak egin diteztarrian garrasi. Hori da, garrasi. Garrasiaren oihartzunak, gogortu ditu bigunak, hankarteko berotasunak eta nire hitzilizunak. Egin garrasi. Nola garrasi? Utziko plakalde batera eta egin garrasi. Horrela? Bai, horrela, gehiago. Egin garrasi plazerez. Altuago. Bai. Segi. Ozerago. Bai. Hori. Segi. Ozerago. Bai. Baina zizkatu diote honi, operako sopranoaren nao. Aniñari nao, zizkatu diote. Nik Rebeka Ferekarekin pasa diot, Ai, ama, ze lotxa barkatu. Barkatu, lasain, eska, bizilagunak ate joka etortzen dut ezkigun bitartea. Zizkatu dizute hartzen. Ba ez dakit, baina oso tipo xeleurra izan da. Zesan dizu ba? Seguru bera izan dela. Nire zait iruditu, Agian bai, aspalietzuela deitzen, A ber, nor da tipo misterio txu? Adrazkar hitz egin dizu eta erantzuteko tarterik utzi gabe. Bai? Oiuka egiteko bakarrik eskatu, Ikusten bea izan da. Bera nor? Pitilingorri famatua. Pitilintze? Pitilingorri gure bezerori leialena. Bai, ala da bai. Bere lehenengo deia, 1986an izan zen hau irekita bere ala. Eta garai batean, egunero deitzen zuen. Eta duela urte bat izangoa. Agian gehiago ere, Oain dela urte terdi, medikuak deiak egitea debekatu zion. Debekatu? Bai, oain bi astetik behin bakarrik deitu dezake. Bueno, ea berriro deitzen da. Bingo! Venga, Asun, utzi horko gauzak eta etorri honea gukin. Eixi hemen, Asun. kabina barrura noata. Ze ordu estrak egitea? Bai, hoxe. Ez, siesta txiki bat egingo dut, txikituta nahota. Ja. Doloi. Hala, pasa regaliz bat. Zure hortz egin, bai? Ai, xilu hai, Hortza gehienak niri edia, Begira, bereira zer egiten dakian ere hortza hauekin. Asun, baina, nola indezuzukoi? Ni gazta eta monjakin ikasitakoa naiz. Bai, eta? Bueno, amezta eta amezta artean esperimentatu egin bertzala. Nora indezu hori? Hartu! Eta jan honetatik nire gorputza datan. Hau ezin dira erakatzi, hau egin behar da. Hola, probatu. Belarri bero bai esan? Asun! Jon Anderraiz! Joantxe pasako izut, nekanerekin. Oix, eskatu arrezon! Kaixo?
kaixo. Guardion edo atxaldeon, bai, atxaldeon. Zer modu zaude? Ondo, gustura, lehenago deitu duzu ala lehen aldia da? Kaixo, esan dizut, ezta? Nondik hasiko gara, niri berdin zait. Belarrian, kartea, lepoa, izterra. Hankartea esan aldut? Hankeko behatz potoloa, bizkarra, lepoa, sudurra. Zuk esan, niri berdin zait. Zu zaintza. Ni? Bai. Berbizne? Nire karekin eskatu, Bai, barkatu. Akats teknikak bakizu, ontsi jarrikoa, ontsi. Bai. Dekane! Bai, Hombre, dekane! bai, ni naiz. Bai, nabaitu eta hotxeagatik, Ados. Bai, ni, Jonander Mantxotegi, hau txati zegi batuko Ados, betikoa hortaz. Bai, betikoa, ondo eta seguro. Ados, prest. Ni presta, zu prestaltzea. Bueno, batzu ez da jaite bestia, presta ono, ez da ono. Batzu prestinan kaldere jo, Zabeti preste. Bai, azken aldin marrantakin eukatarro kaxka bat dut. Joen, egane, zeitz molitza, etxan ezkiatzen, Ai, guztatzen ganean, itzegane, Segi. Seiko, egane, seiko, Segi. Uzu guztatzen ni arkinatxi, neska. Arkia. Aspalien laitzen nekane. Ezin eukart artetxoak eta bat dituko jo nekane aberratzi uno, zeo. Eta hartu jazu eta pozin hau egidezan. Nekane. Zu martxa segin nekane. Earkisteak. Gero batek gerezien sustarrakin egiten ditu korapiluak. Nik ere egingo nuke, lastima, guain ez da garaia. Garazi, jarri hor, eta kutsi zer dakizun egiten mingainarekin. Ados. Zegin behar da orduan. Aloa, hartu regaliza, sartu hauan, eta egin korapilo bat. Saiatu bi hauek ez dute zer lortuta. Nik lehen lortu dutela, Seguru trampa egin duzula. Seguro trampa egin duzula. Eta lortzen baduzue, egin bigarren korapiloa erregaliz berdinean. Trampari gabe. Eskuak munainak ibakarik, muerta. Rubia! Aspaldiko! Bizi alaiz! Bai. Tai, ondo alabil. Ondo rapatzeinat. Ez dinate zer entzuten. Non abil? Ondo alago. Bai, ondo, betiko martxan, lokalian, lanian, Eta, Hemen abilen mausartartean, asu! Jubilatuntzako kruzero bat hartu ninan. Cuidao, todo incluido. Baina ze behar bueno, esan idanan, Jose Angelek ilunanian, diru mordoxka bat utzi zinela, erentzian. Bai, afirmatibo! Diru falta nahon, eta utziko alidanan. Dana itzuliko dinan, Bueno, denbora pixkat beharko dinat, baina dana itzuliko dinat. Ez duen diru asko izango, oainik ez dinat kalkuluakin, baina... Asun, ikze usten, kruzero hau nola ordainduko ninan bestela. Hasieran ez ninan, erentziko dirua ukitu nahi. Baina geo kapritxito eta... Hemen atxion, euski jartzen, sekulako koloreakin bueltatuko nau.
Eta bai, belarri, bero bai esan bai, baina itxaso zabalean bazaude, galdua nola asetu gure sexu grinak, Maria? Maria. Etzeat, keixatuko ze emakumeak hartzen dizkitzu egun, Maria Intxaustegi Molina, kapitaina, nabigatzailea, buzoa, espedizio, gida, mila gauza gehiago, berak hobeto azalduko dizkigunak. Kaixo? Gabon. Ongi etorri plazerra. Mila esker uste askotako. Kontatu jazu, zure bilbidea, ze historia ikasten ari zinen, eta buzoa ere zinen, eta bapatean esan zenuen ni belaontzi bat nahi dut, eta nola korapilatzen dira gauza guzti horiek? Ba, holaxe, zuk esan duzun moduan, ezta? Ba, azken finean, pasioak, bizitzan bideratzen zaitu, erabat edo bestera. Kapitainak, asko zarete emakumeak? Gero eta gehiago, bai. Internazionalki geroz eta gehiago geha. Adibidez, nik oain bi konpainian lan iten dut, eta bi konpainietan 3 kapitain dare, 2 makinista dare, eta, ni espedizio gida bezala, hor, estafean baitara emakume bezala, geroz eta emakume gehiago gara. Aldaketa beraz ikusten da, espedizio gida hori esaten danean, eta kapitaina, zein da zehazki zure lana joaten zarenean ontzien? Hitz gutxitan nik beti esateet, eramaten ditudan pertsonak, bizirik irautea. Hitz gutxitan hori. Horrela bada jugo gera zurekin. Hori da nire topa. Eta hortik aurrera ja, gauzak azaldu, adibidez urtero Antartikara juten naiz, gero munduan beste tokitara juten naiz, beti itxasontziekin, esploratzea. Eta hor, bai zientzialariak eta bai bidaiariak eramaten ditut nire kargu. Beraz, kapitainarekin batera, parteak ikuste ditugu, zenolako navigazioa egingo dugun, zenolako egoera daude, espedizioak egiteko, eta gero han, iristen garenean, Antartikan glasiarra behiratu, pinguinetara eraman, albatrozen, kabien tokietara eraman, eta abar, eta abar. Orduan, hitz gutxitan bizirik irautea, ez? Baina hitz askotan plangintza eta lan polita eta gogorra da. Kontatu dezun zatitxo hortan glasiarrak ikusi, pinguinoekin ibili, hori gizaki arrunto edo seguruen inoiz egingo duguna edo gutxitan egiteko aukera izango duguna. Esan duzu erantxe, lan polita, baino gogorra. Politagoa, gogorragoa, biak uztartuta? Jarraitzen baldin badet, politagoa irabazten du, ezta? Baina, nik ez dut inoiz 2-3 hilabete jarraian lan egiten. Zen oso nekagarria da. Alde batetik, navigazio kontuaren gatikan, ez? Toki, ez dira arriskutsua, baina teknikoa. Ni beti esatet teknikoa diala. Oso ondo jakin beharrezuz egiten aizean. Eta gero bezalde, zuk beti bidaiariekin eta zientzialarekin aurpegia zea. Beraz, publikoarekin zaude, beti dana lasaitasun ez esaten, irribarre batekin, naiz eta pixkat larri ibili zeren ez dakizu segertatu daiteken, edo ekaitz bat datorrela, edo lako zuzen, zu beti, todo de puta madre. Orduan, nekagarria da, bai mentalki eta fizikoki, baina batez ere mentalki. Izan dezu sustorik esaten zenun momentu hortan, lasai, dena ongi dago, eta begiratzen zenun radarretik edo ezakin nondik begiratuko da nahin zuzen ere, 20 metroko olatu bat datorrela?
orokorrian under control esaten dudanean kriston movida bada torratzetik. Bai, ez da? Baina ez gertatzen under control, eta jazta. Persona lasaia zarela ikusten dut, kapitain izateko agian beharrezkoa ere, ez da? Bai, nik uste dut kapitain guztiak persona lasaia gehala, bai lurrean eta bai orokorrian itsasoan, zen. A ber, niri lasaitasunak entzeko, edota pertsona bat falta izan behar dut, zera pertsona bat uretara junda, edota zute bat itsasontzi barruan eduki arret eta ni nabigatzen nago, edota... Gertatu zaizu olakorik? Ez, momentuz ez. Orduan lasai mantentzen. Baina olako estres momentua dira ez, adibidez, bidaiari bat galdu degula, zen itxasontzia, nahiz eta txikia izan, edo txikia dirudi batzutan, toki asko dare, eta eskutatzen dira. Zenbat persona sartu ditezke, suposatzen dut, 1000 itxasontzi mota daudera, baina gutxi gara era, espedizioan, Antartikara? Antartikara depende, nik iten dut lan Bark Europa belauntzi batekin eta baitaren National Geographikekin. Orduan, Bark Europak ez dira 35 pertsona baino gehiago, bidaiariak, eta National Geographiken 130. Karo, itxasontziak oso desberdina dira. Claro. Berein artean, zuen artean, suposatzen dut, hizkuntza ingelesa ere izango dela. Hor izango da denetarik, etxe guztitakoak. Beraz, susto nagusirik ez dezu izan. Eta esperientzia... Sustoa bai. Ai, kontatu jazu baten bat. Uste dut ez duela inork amendikan jasan, ekaitz elektriko bat, eta batean txibista bat, belaontzian, eta zu, zeite duzu, hori, under control, eta ikuste duzu dana, ekipo elektroniko guztiak eta porrote egin da. Eta zer egiten da horren aurrean generadore bidez, zer egiten da? Zer? Smile. Claro. Gogorara ziazu, Mari, ikusten bat zaitut irripar batekin, hemendik honea. Dana ondo jo. Under control. Eta non zaude, gaude, Malvinas uhartetik ez dakit 200.000-tara, oraindik kriston ekaitza dakagu, ekipo elektroniko guztia porrotea jondia, baina, badakiguna nabigatzen, eta belaontzi bat dakagu, ez? Belaz. Itxasontzi bezagitarri eskutxuenetariko bat dela? Bai. Bestalde, esperientza asko dakagula belaontziz guten itxas horietan? Baita. Zenbat urte dara matazu, Maria? Bost itxaso Australian eta Antartikan. Bestetan Atlantikoan eta bezagit. 8? 9? Dexente urteia, atzera. Batzuk bai, falta zaizkita hendikan, Falta zaizkit, eta espero duzu luzerako izatea. Maria, esan duzu, agian izan duzun sustorik handienetarikoa. Esperientzirik akaso politena, ez dakit zure lehenengo nabigazioa izango zen, edo gehien gozatu dezuena? Ez, nabigazio bakoitza bere xarmadaka ez da. Bai lagunekin hemen Donostitik atera, edo Onjarbitik atera, edo bai Antartikan. Gogoratu zure lagun oso mina gerala, Eta segi, Maria, bai? Baina gogoratu nik beti esango dudala itxasontzio berena nire lagunaren itxasontzio esango dela. Miren, aurkitu itxasontziren bat Mariarentzako. Segi, Maria. Politena, ez dakit, izeberren artean, nabigatzea adibidez, eta batean orka multzo batzuk ikustea eta zuregana hurbiltzea ikustea, kuriosidadez, ea ze gauza raroa gean. Edota urperak eta egitea ez dakit, Baltikoan eta hortikan batean 3-4 fokan nirekin jolasten, ezin lan egin, zen nirekin jolasten daude, baina super ondo pasatzen nun. Urpekaria, zenbat metrotara, geisten zera? Beti galdera berdin egiten diate. Eta, eske variante bat da. Ja, 20 izan daiteke, 40 izan daiteke, depende zer eta nun. Hori da, depende. Orduan, nahi maksimo horiek, igual emakumean izalako, orduan ez daka testosterona hori, baina nahi holako marka eske 125 metro eta... Eske hor, ez dago, ez zer, orokorrean, hor beltza. Nahi bizitza gustatzen zait, arrefizeak, ez dakit marrazoekin jolastea, edota itxaspeko arkeologian lan egitea, orduan, ez dakat marka horiek, ez? Zuna ez nada gozatu, itxasoaz gozatu. Ondo pasatzea, ez? Bizitza bakarra dakago azken finean. Historia ikasle izan zinen. Oso txarra. Hau da, egia berdaderoa izatea. Nik beti esango karreraren Gasteizen ikasi nun. Eta nik uste karreraren 170 tabernan pasan nula musean jolasten. Nik uste temengo gehiengo bezala.
Pues bueno, baina eske nik uste dut gauzaiek, naturala diala, orduan, eta ni, egia esan ezkero, nik ez dut inoizen, eske nik ikasle pagara, nire palo. Baino, behitu nola iritsi naiz, ni Eta gero zure espezialidadez, banaiz okerri izan zen aro modernoko ontzien inguruan, ez da? Hor dia sartu egin zinen, hor esan zen, hau interesatzen zait, hau bai. Hau superondo dago. Hau batean ikasle ona. Claro, hor bai. Itxasontzien eraikuntza, arkitektura, zenolako bidea egiten zuten, zenolako transmisioak egiten zituzten, zezuk itxasontzi batekin, ez oso bakarrik pertsonak eramaten, baizik eta ideiak, eta gero kontzeptuak, erlijioak, itxaropena batzutan, beste batzutan gerratea. Orduan, kontzeptu hori ez bakarrik teknikoa baitare, baina baitare pixkat filosofikoagoa baitare asko gustatzen zen. Zerk esan nahi zuen itxasontzi batek toki batera iristen zanean. Euskal Herrian gaina daukagun historiarekin, ez da? Hor ere harribitxiak aurkituko zenituen akaso hain ezagunak ez direnak? Jodakat oain justo, ustalian hasiko naiz, etxera bueltatuko naiz udaran, azkenean, dela esakin noiz, nintzala. Euskal Herrian udara pasako, behitu dakat akordio bat, University of West Floridarekin, Floridako unibertsitate batekin, hor badian, Pensakolako badian, 1500 da 77. urtean ontziteri bat ureztatu zen. Urakan bat etorri izan, eta bapatean Tristan de Lunaren ontziteria dana urazpian. 7 itxasontzia. Aurkitu zituzten, eta 2015ean nik Texas Unibertsitateko toki batean neon kolaboratzaile bezala lanian, eta ara eraman ninduten, ez? Beste, ikusteko ze ontzi mota zien, eta, nire, ez dakit, iritzia jakiteko. Eta nik esan nien, 2015ean, esan nien, nik uste dut Euskal Herrian indatiela. 16. mendekoa dira, 16. mendea Euskal Baleazaleak jadanik Kanadara juten zian, ez dakize, nik uste dut Euskal Herrikoa diala. Gero arte, ongi bili. Lehen urtean, tipoi editu zieten, eta esan zieten, aizu Maria, zure teoria poandiken sinistezu? Bai, karo. Bale, eske frogatu nahi dugu. Orduan, udara honetan, egon naiz Euskal Herriko agiritegietan, akaso Sevillako agiritegieretara behar naiz, ikusikoa. Baina momentuz Euskal Herrian egon naiz, frogatzen Floridako ontziteri horrek Euskalduna dela. Ez zora garria, zera Euskal Eta hori deskubritzen maz, Mariak deskubritua. Neska pixkat bota, bai. Eta zuk esatea Euskalduna direla eta batean Euskaldunak izatea Floridako batzuk, hori ere zure izena bizenagatik, baizik eta zuretzat ere pozgarria. Niretzat bai, pertsonalki pozgarria da. Bai, holako xarma, nik beti esate dut, zientzia dala, zientzia la hostia da. Baina jakin beharrezu ondo esaten eta ondo elkarbanatzen, elkartearekin, ez dela. Ondo azaltzen ere, jendeari gizarteratzen ez dela erresa, ez da izango? Ez, eta lan egin behar da hortan, bai, garrantzitsua da. Antartidara junginen, eta utzi genuen mundua, Txinako virus baten historio batekin. Intxostik ekarri dizkigunak bai gaur kolpez kolpera, baina gauza gehiago jakin ditugu asteko eta ben kuraiago goko duela. Batean dana militarraz beteta zeon, gartzelatuta gaude ezinean hendik atea, eta negua dator. Ezagutu alduzu inoiz kapitain euskaldunik, emakumezkorik, gaur hemen dugun emakume handi honen parekorik. 20 gradutara, ekaitzekin, aste bete, 10 egunez, Orjo itxasoetan, 60 nudo, beti azailak aurkitzea. Eta 6-8 metroko olatuak 10 egunez, imaginau, 6 metroko olatuak kriston handie dira. Haze garaiak musean jokatzen ez da unibertsitatean, badakigu hor pantailaz bestalde ez dauden beste askok ere gauza bere egin duzuela, baina haze lasaitasuna ez da. Bizitza honetan erronka jarri ezkero, pentsa, Antartidara ere heldu daitekela bat. Puntu bat osasuntza da, beharrezkoa da. Eta, Maria, pixko bat orain bueltatuz orain gora. Esan dezu udara behingoz, aspaldiko partez Euskal Herrian pasako dezula, suposatzen dut, itxaso azpin egongo zarela, baita goian ere, Euskal Herriko herritxo batzuk bisitan, baina aurrera begira, esan duzu, orain badituzu ere helburu gehiago, badituzu gauza gehiago, kontatu izkigutzu pixkat egin behar dituzunak.
Babitu, oaintxe bertan leskarrizketa bukatzen denean gazkin bat hartu behar dut, Kopenhageran joa. Bai, Under control. Bai, under control. Bai, eta National Geographicekin hasiko naiz beste espedizio berri bat, Baltikoan egongo naiz hilabete terdi, zirkunnabigazio bat egingo dugu, eta hor, gauza pare batzuk aztertuko ditugu, nik nago zientzialariekin eta bidaiariekin, bidaiaria, aukera dakate pertsona oso berezi batzuekin, han lan egitea eta ikustea ze nolako lanak eta bizi moduak egiten ditugun. Eta baita ere egongo da, uste dela Magnus Rasmussen, hori da Danimarkako izan zen lehendabiziko ministroa eta gaur egun uste dela NATOko sekretarioa, idazkaritza. Eta gurekin egongo da baita ere, zeren uste, pertsona, oraindik ez dakit oso ondotzen konfidentzialtasun akordio badakat, baina pertsona garrantzitsu batzuk egongo dira Ukrainiaren, gerratiari buruz eta zenolako mugimendu sozioestrategiko egin daitezkeen Baltikoko itsasoan, azken finean nazio asko daude hor elkartuta itsaso batean. Eta uste, oso interesgarria izango dela. Nei hau bete hor zuzena, miren, zu ere hori igual zaude. Nik asteburu honetan ezagutu dut Maria, prentsaren bitartez eta maite mindu naiz, bere fansa naiz, normalean ez dago elkarrizketatan, baina gaur ego nahi nuen iruditzen zait, mundu bat ekarri dezakela, gure artera erakutsi dezakela, berdin egoten da orkekin edo marrazuekin jolasean, edo eta Ukrainiako gerrarekin zer ikusia duen kable bate aztertzen, horrelako kontuak. Baina niri, esaten dute hauntzak mendira tiratzen duela, eta ni jaizki beldarra naiz. Eta ordua, niri ekarri nauena da justu prensan agertu dena, eta da, asteburu honetan jakin izan dugu, Pasaiako badian badagoela galeoi bat, beste ontzi batekin batera ondoratua badian bertan. Ez dezagun ahaztu, Euskaldunok badaukagula izugarrizko historia bat itsasoan, untzi gintzan, San Juan baleuntzia ari direla berreraikitzen edo replika bat egiten, eta Ua Terranoa edo Kanadako uretan agertu zela, eta hori da guk daukagun historiaren adierazle nagusia, baina orain bertan, Pasaian bertan daukagu bat, eta ekipo horretakoa da Maria, eta ni, izugarrizko ilusioa egiten dit, Doniban etarra izanik, izugarrizko ilusioa egiten dit, horrelako aurkikuntzak oso urriak direlako munduan, iaz izan duenuen eskua, zorioneko eskua izan genuen, eta aurten daukagu galeoi bat Pasaiako badian, eta batzuek behar bat ez dire jabetuko, ze urriak diren horrelako aurkikuntzak, eta zenbat duten gure historiaz eta esateko, beraz, badaki Euskaldunak Kanadan izan ginela, apaizak hobeto esaten ikasi zutela han, baina noren jakingo dugu zen nolako untziak ibiltzen ziren gure badietan, beak esan duen bezala, gure badietan ez zelako bakarrik antxo bila edo txardina bila joaten, baizik oso gune komertzial importantea zelako. Eta badakit, beharra dezin dezula asko kontatu, baina ze sentitzen da zure etxean, azkenean Pasaiko badia badalako Donostiko badia ere, zure etxean horrelako aurkikuntza baten parte hartzean? Niretzat, oso garrantzitsua da, bakarri pertsonalki baizik, eta zuk ondo esan dezu moduan, garai hortako itsasontzi ondoratuak oso urria dira. Eta garai hortakoak, alegina, gehienak, esan dezakegun Espainia, imperio garaian, gehienak Euskal Herrian eginak ziren. Zer gertatzen da? Ontziolak, ez dira inoiz, Euskal Herrian ez dira inoiz kostaldean egon, denok ikusten egon nolakon batak etortzen dian, ez da? Ganak, ibaietan dare, Oria ibaian, edo Onjarbiko Bidasoa ibaian, eta abar. Orduan, Pasaiako badia oso garrantzitsua izan zen historian zehar, eta gu beti jakin dugu. Baina, hor dago diferentzia horregatik gustatzen zait historia eta arkeologia elkarbanatzea. Zeren, historia sustatu behar da arkeologiarekin, froga materialekin. Eta orain dakago aukera bat, historia guzti hori frogekin ziurtaraztea, eta internazionalki, esatea gaizue, eske guk, herri bezala, kultura bezala, Espainiarekin, gauza asko dazkagu, baina gero bestalde beste gauza asko dazkagu gurea diala.
Eta hori, sinposioetan, kongresuetan eta internazionalki badakite. Baino ez daude froga asko. Eta aukera paregabea dakagu frogatzea, bai internazionalki, zenolako ondarea dakagun, eta zenolako garrantzia eduki genuen gara hortan. Beraz, probaz proba, lanez lan jarraitzen duzu, esan diguzu urrungo zure proiektuak zeintzuk izango diran, eta etorkizunera begira, badakizu ikusten duzu zure buruan nun, zertan? Jo, behitu. Gaur egun daukadan ilusioa eta pasioarekin jarraitzen baldin badet, listo. Ez dakit nun, ez dakit norekin, ez dakit nola, baino hola jarraitzen baldin badet nila gustora. Ez da erreixa, hori esatea, Lan asko indet lortzeko, lan asko. Beti hona naiz lanian eta ikasten, Eta musean. Musean. Laborabetan. Hoi gazteagotan, akaso itxasuntzian ere, Antartikaldean musean ere jokatuko du? Saiatu nintzen baino ez, dian Poker Texas Hold'em. Ondo apainatzen ez hortan. Nik, gelditu zaitan bitxikeri bat edo jakinmin bat. Esan duzu zure espedizioetan edo ibiltzen zarenean, badirela nu bidaiariak joten diren eta zientzialariak joten diren. Bidaiari horiek suposatzen dut, bidaiariak ez dira zientzialariak, baina dijoazte pak batean alegia, ez dira viaje komertzialak, ez dira turistikoak, ez da? Turistikoa dira, bai. Turistikoa dira, zu joan, X, bidai agentzia da alakoa, juntaiteke jendea horrelako zientzialariz betetako ontzi batean. Bai, zuk ikus dezakezu ingeles ez beti, zen dira, nik ite ditudan bidaiak, oberena dira. Eske oberena dira, top one. Eta, dakazu, bai Lindblad Expeditions, National Geographiceko partaideak dira, edo bestela Bark Europa, baita ere hori belaontzia dira, eta bidaiak ite dituzte, eta zuat, presioa dakazu eta dana dakazu. Olako kabin batzuk zientzialariz beteko dira, baino bestea bidaiarentzat da. Zen horrela, bai, bidai komertziala da. Nik eramango zaitu, toki paradisuenetarikoetara, eta ospetsuenetarikora, eta bar. Baina baita ere ikusiko duzu zenolako gauza politak eta interesgarriak egiten diren gure planeta mantentzeko. Eta hori ere oso interesgarria da, pasio pixkat edukitzen baldin nahi badezu, edo eta bidai arrunt bat ez bakarrik egiteko. Jende asko egongo da, aurrezten hasten dana urte batzuk lehenago, baina jendea izango duzu ere, orduan, jende asko beteta, ez da? Bai, beti azkau beteta. Bai, azken finean da, nik beti turismoan sinistu dugu, turismoa behar dugu. Donostia, hankaz gora dagoela eta nire ustez turismoa ez dela ondo antolatu, bai. Baina turismoa ona dela, denari gustatzen zaigu, ez, bidaiatzea eta toki politara jutea. Bai, eta gainera ikerkuntzak finanziazio bat behar du. Noski. Hori bada sistema bat finantzatzeko bidai horiek. Bidai horietara joaten direnak normalian aberatsak dira, ez? Beak esan duen bezala, goi mailako turismo bada, oso aristia izaten da, aberatsak dira, baina, aberatsak horiek egon beharrean, 200 metroko suite batean, ondartza ertze batean, aukeratzen dute. Bai, eta gainera diru hori ondo erabiltzen da gero, eta ondorioak ditu. Zientzialariakin pasatzea, abentura bat edo bizitzea, eta gainera finantziatzen dute ikerkuntza. Maria, abentura izan dena da gaur zurekin egotea. Abentura izan dena da zu ezagutzea, eta ez nago herritzen, Mirenek esandakoan ikuste denak maite mindu gaituzula, zoratzekoa dela egiten duzun lana, eta gehien bat bizi duzun emozioarekin kontatzea, ez da? Eta hori transmititzea. Beraz, zorionak, nik ezagutu duan lehen emakume kapitaina, zera? Eta nola despeditzen dira kapitainak? See you later? Venga, see you later, under control. Hola ez egiten orduan, ne ilusio egiten zea, baina ez militarrena kapitainena. Vale, under control, see you later, plazerra, eta ondo joan diezazula. Bestak beste, udaran, hartze gauza aurkitzen dituzun Euskal Herrian. Hori da, mila esker. Mila esker.
Eta aste honetan ere badira hainbat gai hitz egiteko, ez da? Nola? Ez, baina horretarako Miren Maider Ekine. Kaixo, ongi etorri. Kaixo. Esan dugu, udal eta foru hauteskundeak 2023 esan zegoen Maiderrek desiatzen dagoela, berak adikzio moduko bat daukala. Badagoeneko murgilduta gaude, baina esango nuke ja ofizialki, ja murgilduta gaudela esango genuke ere orain dela aste batzuk. Baina Maider, ja, hasi gara, entzuten hasi gara, ez da, zu bestea, eta dena barruan, eta ze erabilera mediatikoa hainbat gaien inguruan, eta hasi gara ja feria guztian? Erabatekoa. Nik pentsatzen nun, hala ere, ohikoa da elkarri mokoka aritzea, baina bai uste nun, alderdi batzuk nahiko seguru egongo ziala berea defendatzen eta nahiko oposizio honean zudela berea defendatzeko eta listo, eta ez sestran sartzeko. Eta, ikusten dugu baiet, elkarri ari diela, naiz eta ultra hegemoniko izan da ere, horrek ez dakite esan nahi duen leku batzuetan hegemonia galtzearen beldurra duela adibidez EAJak eta horregatik Luk epaiketatik hasi eta etaren gaia ateratzera arte, edo jakinda ere hegemonia mantenduko duela, mina egin nahi dio aurkari zuzena izan daitekeen alderdi batik kasu honetan koalizio edo talde soberanista bati ez, Bilduri, ezakit. Edo nola ere, harritzen hauen beste kontua da, ikamika horiek oraindik etaren kontuekin eta lotuta egotea. Nik ez dut esaten gaia atera beharrez denik, gaia ateratzen den bitartean adierazten dulako oraindik existitzen den zerbait dela, ez? Karpetazo eman nahi izan dunak eta gaia atzean utzi, ikusten dugu nola gero behin eta berriz ateratzen duten. Nine jarraitzea gatazkaz hitz egiten. Nahi iruditzen zait gatazka badala 10 urte eta gero oraindik kontu asko mahai gainean jarri behar dianak, gai pila bat landu, min pila bat itxi esanet, eta benetan esatet alde guztietako ez ari naiz, eta ni ezakit konturatu gehan oaintxo bertan 60 urteko borrokaldi armatu bat ezen bateraino traumatikoa izan daitekeen gizarte batentzako. Horri buruz hitz egitea erabat zilegi iruditzen zait, kontua da ez dela ez bake prozesurik, ez dago ez pautatutako bide horririk, ez dago bizikidetzarako planik, eta aldiz gaia ateratzen da sestrarako. Behin atera dezatela benetan aritzeko horri buruz. Nik gainera, ez dakit, obsesio horrekin bat egiten dut Maiderrekin, ze ez dakit, olako betaurreko batzuk jartzen dituzu eta edozein titular, edozein txio, dena da mesfidantzatik, ez? Hau kanpainaren baitan etorriko da, ze ez dugu ahaztu behar erakunde publikoek ere alderdi politikoen zuzendaritza politikoa dituztela. Orduan, publikoa dena ez kanpainatik kanpo dago edo barruan dago edo zeharka dator edo zera, eta justuki ere, hain zuzen ere, etaren desegitaren urteurren honen baitan hauteskunde kanpaina bete-betean lertu da, inoiz baina gehiago, batzurentzako desitxuratzea helburu duenez, irakurketa batekin izan daiteke, eta beste batzurentzako akaso biktimak berriz ere biktima egiteko, beraz, oso ertz arriskutsuak ikusten dizkiot pentsakera konkretu edo jakin bat izatea zaratago, ez? Bai, eta niretzako batez ere aukera galtzen nabarmen bat, ez? Hitz egin dezagun proiektu eta ez bai udal hauteskundeak dira, foru aldunditara edo batzar nagusietarako hauteskundeak dira eta Nafar gobernurako hauteskundeak dira. Eta ari dira, ez dut esango denbora galtzen, baina bai, erabat ez gure begirada desbideratzen, ez? Eta beste gai batzuetaz hitz egiten non ez den hitz egiten bakoitzak herriarentzat dituen egitasmoi buruz, ez? Eta niri iruditzen zait, konpontzeko gauza asko dituela herri honek, asko, tamalez, ez dela benetan serio hartzen, ez direla gai horiek benetan serio hartzen, eta erabiltzen direla, nola izaten dira prestidigitadoreak, ez? Osea, engainatzeko, ez? Osea, atentzia erabat desbiatzeko. Hauteskunde aurreko gareia izan beharko luke talde bakoitzak adierazteko zein den herri honentzako daukan proiektua, eta horren arabera eztabaidatu eta erabakitzeko. Eta berriz ere erabiltzea testosterona maila horrekin, ez? Nik handiagoa duzu baino eta ez dakizu eta olako haiekin, ni erabat, osea, esaten du, berriz, oraindik horrela,
pereza izugarria Ni ematen hor dit. Mirenekin ados nago ze, lehen EAJ aipatu ez, baina berdin esan nezake EH Bilduren erantzuni buruz ez, iruditzen zait, berriro, estrategia politiko oso epe motzekoa, berriro ere gauza bera erantzun behar izatea, eta berriro ere justifikazio berdinak ematea, eta gero ikuste dituzu, batez ere hiriburuetako alkategaiak, eta esango nuke nahiko EH Bilduren aldetik nahiko perfil soziala dakatela, ez daudela hainbeste nazio gintzari lotutako ardatz batean. Rocío Gasteizen, Maria Bilbon, Juan Carlos Izagirre ere oso diskurso sozialarekin iruditzen zait etxebizitzaren historiarekin eta hori guztia. Joseba Siron, Iroina berreskuratu nahian, uste aldagai asko dituztela diskurso sozial bat mahai gainean jartzeko, eta inkluso hori izan dela apustua, eta gero, azkenean inertzian janditula ebai berriro. Inkesten baitan, hitz egin duzue leheno ere bai, ez dakigula akaso gai batzuk ateratzen diren beti boto emaleen inguruan, ez da? Zalantzan, inkestak ateratzen dira, batzuetan gorakada, bestetan berakada, bestetan mantentzen dela. Joku hortan sartzen ganen, oraintxe esan dituzu hiriburuak. Hiriburu batzuk, badira esaten dutenak lehia dexente estua izango dela, gero inkesta batzuk ateratzen dira esan ez joko hortan, ez da? Inkesta joko hortan ere ze garrantzi duten jendearen aurre iritzirako, edo akaso ez hainbeste. Bai, azkenean, gehiengoak ez du bozka emateko erabakia hartu, abstentzioa izugarria da, baita udal hauteskundeetan, baita oso hurbiletik ditugun gai horietan ere abstentzioa oso handia da, eta batzuek hori erabili egiten dute. Orduan, egon baldin badaiteke norbait zalantzan bozka eman edo ez eman, ez badiazun nahi emango nahiago dute ez ematea, eta hori ere erabili egiten dute. Orduan, batzuen aldeko bozka nola usatu, harretaz gaizki hitz eginez. Baina, nik uste dut, izan beharko genukela alako heldutasun bat, ez? Hori, berak esan du bezala, xestro horiek baztertu eta hitz egin dezagun ze proiektu ditugun herri honetarako, ez? Da, nik uste dut, pentsatzen nuen, hautagai asko emakumezkoak izanik, alderdi ezberdinetan eta horrela, sumatuko zela, aldea sumatu egingo zela. Hautagaietatik aldea ere hirutik bat da emakumea, ez da? Nik inpresioa dakat emakume hautagai asko ikusten ari gehala, baina ia inoiz baino gehiago alderdien aparatuak eukitzen ari diala protagonismoa. Eta horrek adierazten du alderdiek itxura aldaketa bat egin nahi bai izan baldin badute ere, baina ez baino argiagoa gelditzen dela, botere egunetan gizonek beraien tokiak kentzeko ezakatela, alde batera uzteko ezakatela inungo intentziorik. Horren nik ulertzen dut, Egibar batek hitz egin berri izatea, Ortuzar batek hitz egin berri izatea, Eneko Anduezak hitz egin berri izatea, ulertzen dut hitz egitea Arnaldoteik, Arkaitz Rodriguezek, Peio Etxandianok, baina, joder, eske dena gizona dira. Ez, orduan, zergatik ezin dute buelta bat eman horri pentsatu dezatela horri buruz. Eta orain noski analiziaren unea, analizi sakona eta beti ere zorrotza, Ekil doktorea. Eta piano hau entzunez, eta hobi komunak ikusita nola ez zaigu uzkurtuko bihotza, Gerra Zibilaren ondoren oraindik ere argitzeke daukagun honetan, baina izue, titularrek bestelako kontuak adierazten dizkigute, ze arantzadikoak lanean ikusten baldin baditugu ere, lerroburuetan ondorioztatu dugu, Aintzane Zenarrok berak buzua jarriko duela aurrerantzen eta gainera indusketak igandetan egingo dituzte, igandetako teleberrian izan dugulako honen berri. Si yo hago esto, estoy haciendo daño, estoy Baina hau egin, ala bestea egin, zein da hauteskunde honetako, hauetako zioa, ez da gauza berria. Eta sigla horiek behin eta berriz irakurri, entzun, ikusi, zer gertatzen ari ote da kontu guzti honekin. Aizue,
pentsara hasi ote dizue Arantzadi versus Gogora hauteskundeen kanpaina aurreko aldi horretara bagoaz eta berriz ere orain hobi komunen auzian lehen lerroan Gogora? Hausnarketari amaiera emateko eta norberak bere iritzi kritikoari auspua eman diezaion, aizue, Sevillan ez daukate inolako arazorik esateko kolumbarioa eraiki dela hobi komunetako indusketak Arantzagik egin dituelako eta han, badirudi, ez dagoela inolako arazorik non eta Sevillan. Eta bai, gaur pixka bat sensible etorri naiz, aizue inteligentzia emozionala ere badaukagulako, emakumeok gehiago akaso, baina aizue ez dagoelako eskubiderik eta ez delako zilegi hauteskunde kanpainan beste behin ere zauriak berriz ere ireki eta akaso erabilpen politikoa ematea zauri batzuei ala bestei are gehiago oraindik ere duela mende bat gertatutako sarrasketa genozidio handi hori oraindik ere kapitulua zabaltzeke erdizka zabalduta eta kasualitatez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ez dena bat ere ondo edo gardenki gestionatzen ari. Hala bazan eta ez bazan, hauteskundeak herriko plazan. Eta zenbat aldiz esan dugun ze garrantzitsua den memoria zaintzea, memoria ondo uztartzea. Izan ere, memoria galtzen dugunean, gauza asko uzten ditugu bidetik eta errepikatzeko joera ere izan ohi dugu. Ikusi bezala Txilen gertatzen dena. Ellos mismos también están sorprendidos por... Relevar la alta participación ciudadana, una jornada democrática ejemplar. Así que muchas gracias a cada uno de ustedes, muchas gracias a Dios y que viva Chile. Que viva Chile bai, baina ze gogorra, ezta? Memoria hitz egiten ari garenean eta jakinda ze gertatu zen Txilen, ze genozidio, ze barbaridade gertatu zen eta orain ere Alderdi Errepublikarrak eserlekuen gehiengoa irabazi du. Zaila azaltzeko, zaila ulertzeko. Bai, zaitik, zirudien Txilek ere, Hego Ameriketako beste herrialde batzuen bezala edo, ezkerrerako joera hartu zuela Borik lehendakari izatera hautatua izan zenean eta baina herritarrak emozioak mugitzen dituzte eta Txilek zailtasun batzuek ditu beste herrialde batzuek bezala eta zigor bozka bat eman du, baina oso momentu delikatuan. Txilek azkenean onartu zuen Pinocheten garaian onartutako konstituzio hura aldatu beharra zegoela eta justu orain aldatzeko prozesua abiatzea dijoaztenean eskuin muturrak lortu du gehiengoa eta beto eskubidea. Beraz, Pinocheten garaian onartutako konstituzioa aldatzerakoan Pinocheten jarraitzaileak izango dira gehiengoa erabakiko dutenak zenolako konstituzioa izango duten berriz ere txiletarrak eta, bueno, horrelako
kontraesanak horrelako egertaerak ematen dira bizitzan eta horregatik oso erne egon behar dugu. Edozein momentutan aurreko txandan abortoaz ari ginen, ez? Edozein momentutan eskubideak atzeraka egin dezaketelako eta bazirudienean Txilek aurrera pauso importanteak emateko garaira iritsi zela, atzera pauso bat eman du oraingoan eta, bueno. Maider, botere faktikoak, eskuin muturra botere faktikoetan, ez da? Bai, nik uste dut Txilen egongo da noski denetarik eta soziologia askotarikoa izango da, baina egia Txilek tradizio ultraeskuindar bat badaukala ez, eta horrela ulertu daitezke ere Pinocheten diktaduraren ondoren hainbeste urtez iraunaraztea hainbat egitura, eta gero badago kontu bat, Borik iristen da agintaldira protesta aldi luze baten ondoren, eta ezkerra asko mobilizatu ostean. Horrek esan nahi du, jende oso ezkerrekoa eta oso punteroa bat zegoela lehenengo talde konstituziogile horretan, eta puntako ezkerreko jendea ere bat zegoela Boriken lehenengo gobernu taldean, eta pixkanaka horiek erortzen jundira, nik ulertzen ditelako ere, zu baldin bazaude, ezagite, eskuinak urte luzez gobernatutako edo fantasma hori izandako herri bati hitz egin behar diozunean, igual ezin diozulako hain erradikalki hitz egin, ez? Eta orduan hor Borikek aldaketa batzuk egin ditu agintaldiaren lehenengo momentuan, eta azken hauteskunde hauetan, hauteskunde konstituziogileetan, 5 batek ez du botoa eman. Eta ulertzen dute Txiletik izan daitekeela ezkerrak, ezkerraren sektore batek ez duela, izan dela hori zigor boto, ez duela botoa eman, baina ez eskuinetik edo ez zea, baizik eta ezkerrari ez daiola hain baliogarria egin. Eta gero ez da egia esan Boriken lehenengo porrota, zebain dela hilabete batzuk ja ere konstituzio berriaren aldeko erreferenduma egin zanean ere ezezkoa zian 160 eta baiezkoa 140, ez? Orduan zatiketa hori nolabait hau aurre ikusi zitekeen kontua da, oso mingarria dela paradogikoki Pinocheten garaian ezarritako konstituzioa aldatu nahi ez duen alderdiak eta eskuinak, biak batuta gehiengo absolutua daukatela, beraien nahi eta erara egingo dutela konstituzioa ez. Orduan, ikusi beharko da ere, ze bestelako mekanismo ezarri daitezkeen, gobernuak zerbait eragin dezakeen oraindik ezkerran egonda naiz eta prozesu konstituziogilea aparte jun. Horri ikusi beharko da nola izan, benetan Txileko herriak edo kalean eta mobilizatuta zegoen herriak orain dela urte batzuk zituen eskakizunak horiek ere jasotzeko konstituzioan. Bai, ezagiteki lehen bigarren kapitulu bat egin dezake, baina labur ni behintzat saiatzen ez sintetizatzen batez ere sare sozialetan asko ibiltzerakoan jabetzen zarelako karaktere gutxietan adierazi behar direla askotan eritziak, ezta? Egunotan ikusi dugu Andaluziako ez da gize herritan baten bati okurritu zaiola zezenaren eskubideen alde salto egitea eta nola arrastaka atera dituzten. Esan nahi dut, gerra zibilean gertatutako hori nola esaten da, orain dela 15 minutu gertatutako kontuak dira, ezta? Esan nahi dut, jende asko dago ondokoa akabatzeko edo batere eskubiderik gabe usteko prest dagoena. Beraz, jende horren alde ezin da inolaz egin, berdin zait, etxebizitzaren lege bat izan, abortuari dagokiona, ezin da inolaz ere lerratu, nolabait Hego Euskal Herria agintzen duen gobernu erdi aurrerakoi esan dezagun, ez ultraeskuindar bati nolabait bidea erdi zabalik utzi behar zaio. Bestela, gauza oso itxusi baten atarian geundeke eta horregatik da hain ulerkaitza hauteskunde kanpainan hegemonikoak izan beharko luketen bi indar soberanista nagusiak balio aurrerakoien alde egiteko prestutasuna dutenak hala ikustea eta argi ze gauzak asko oker daitezke.
Eta hauteskundez ari garela, behingoz ados gaude, bai unionistak, bai ez direnak, ez garenak, hain unionistak, eta zer denak daukagu nahi berdina. Etxe bizitza eta osasungintza, alegia, bi gauzak, zai xamarrak ditugunak. Eta beste gauza batzuk ere atera dira, baina ez dakit batzutan min gehiegi egiten duten edo ez azaltzeko. Etxe bizitza eta osasungintza, ez dira justo bi adar oso ongi dauzkagunak, azken aldin, ez da, Miren? Horrek aukera ematen digu, Miren, naziometroaren emaitzak aintzat hartuta eta ikusita unionistak ere bat daudela Republika Zaleekin, ez Txileko Republika Zaleak, argi ez dela goza bera. Antolatu dezakeguna da, alokairua erregulatutako Errepubliken Federazio bat, edo osasun zerbitzu publiko duin eta osasuntxu batzuk dituen Errepublika bat, Federazio bat, bai, jendea oso on daiteke. Alderdi bat egintzazu. Egintzazu alderdi bat. Ezan daude Nik kazetarian ezkertiarrak, baino hola pixka bat besoa zabaldu dutena gai sozialekin eta independenziaren pixka alde batera utzi dutenak, ez alda existitzen. Egon badira, ez da dirudinez, teorian bintzat, ez da? Bai, ikusi duzu, nago albak Juan Carlos Izagirrentzat eskatu dula hozka? Bai, bueno, holako herria holakoa da. Beso hori ezagit pixkat itxin. Ez, bueno, herria horrelakoa da, baina, bueno, bai, egia da. Hautagaiei bozka emateko eskakizun zehatza, nik ez du gaizki ikusten, ze akaso ez duzu zertan hautagai guztiekin ados egon behar, edo esate duzu bai, nik orokorrean ez naiz independentista eta ez da nere aukera, baina Donostiaren kasuan aukera dituena agintetik gaur egungo ereduak kentzeko, hau da, eta nik honen aldeko bozka eskatzen dut. Nei zilegi zait, naziometrora itzulita ez, argi dago, herritarren gehiengoaren kezka nagusiak direla etxe bizitzaren arazoa, zerbitzu publikoena batez ere osasungintzarena, ez dugu alperrik pandemian eta geroztikan egondu diran batzuek asmatzen ote ditugun murrizketa horiek jendearen kezka nagusia, eta horretaz ez hitz egitea alderdi nagusia, batez ere agintean dauden alderdiak eta beste gai txikiei heldu nahi txikiei edo borain jorratzen ez ditugun gaiei heltzea bada adierazgarria, ez? Baina, bueno, egia bada hoi dala herritarren kezka nagusia, heldu diezaiogun, hoiek konpontzeari. Leno, ekinek esan du ez da, hauteskunde garaietan badirela betaurrekoak jarri eta begiratzeko betaurrekoekin horrela albisteak, eta kaso osasungintzan ere hitz egiten ari garela, orain esan dute, ope pila bat aterako dira, eta jende pila bat sartuko dugu, eta zerrendak irikiko ditugu, eta betaurrekoak jarri behar berriro, ez da, Maider? Bai, eta ala ere open kontuarekin uste dagoen langile kopururako oso plaza gutxi daudela, eta aldi beren Osakidetzak kasu honetan esaten du langile eskasian daudela, orduan gero ope batzuk izango dira udan, baina osasungintzako sindikatuak eskatzen ari dira aurreko opeetako emaitzak kontuan hartuak izan daitezen. Hor badago nasketa batez, nik uste presaka egin nahi izan den, presaka besteak beste ere badelako premia bat. Esan nahi dute, ulertzen dut presaka egin izan hori kontua da, denbora epe oso laburra dala. Osasungintza ala dago, ikusi dugu Tolosaldeako azken denboran dauden protestak, hor badukatelako ospitale modu pribatuan kudeatutako ospitale bat, eta Nahual Albarena berriz ere ona ekarrita, preseski eskatu du botoa etxe bizitzaren gaia eta turismoaren asuntoa mahai gainean jarrita, eta hiri ereduaz ari da ez, baina bai, badirudi, nolabait, kezka konpartituak diala, ez esango izun nik, aurrekoan atera zen Irutxuloko hitzan uste, edo Gipuzkoako hitzan reportaje bat Donostiako onda espansibak nola eragin dien gainontzeko herrietako alokairuen prezioi, eta hitz egiten zen Astiagarragaz, hitz egiten zen Hernaniz, Errenteriaz, eta horrengoan ere Lasarte zaztu dira. Eta ez da izango Lasarte merkeago daudelako. Lasarte horia, bai. Ni horia. Ahaztutako... Ni hori azazten naiz, baina. Teruel, Euskal Herriko Gipuzkoaldeko gure Teruel. Ala gea, eta Lasarten ere badaude alokairurako prezio izugarri garestiak, ikusi dugu Donostiko jendea etortzen ari dela, gu noski gu oso irekia gera edozein tokitako jendea
ekartzeko, baina eskatzen dugu ere ona begiratzeko eta guk ditugun problemak ere. Ja, baina alokairua 900 eurotan jartzen danean ja, edo leku xistrinekoa, baina ez dator hainbat, ez da? Leku xistrina ez zegoen lasarte hori, eta ze ondarri bizari zen. Argi, ni tabakalera ondoan bizi naizela. Hori da, zona 0, deritzon hori, ez Hernani kalea. Nik, alare, publikotasunaren historiarekin, kontraesan bat sortzen zait honetan guztian nola posizionatzen den alderdi bakoitza, nola posizionatzen den sindikatu bakoitza, noiz ateratzen den soziometroa ere, etxebizitzaren legea onartu da Espainian alde batetik, hauteskundeak datoz bestetik, eta Eusko Legebiltzarrean onartu da hezkuntza legea. Eta hezkuntza legearekin pototxo handia daukagu, seguraski gutako batzui modu politikoan baino personalagoan eragiten digulako bestalde ere, hezkuntza publikoaren aldeko edo sistema erabat publikoaren aldeko autu politikoa egin, ez? Nolabait beste nolabaiteko ereduak bilatu hezkuntza denontzako izan dadin, baina ez dadin sistema publikoaren pean edo kokatu. En fin, ez da bai da hor dago, eta niri ezin kurioso joa egite zait osasun sistema publikoaren defendatzaile totalak izatea eta oso argi edukitzea ze balio importantea dan osasungintza zerbitzu publikoak edukitzea eta alderantziz hezkuntzarekin kostatzen zaigu hainbeste konsensu bat lotzea sistema publikoaren inguruan. Usted pentsatu beharko genukeen zerbait dela. Askotan alare hainbeste pentsatu, eskerrak gero ikusten da, jendeak telebista ez, nik telebista eta plataformeta jotzen duela, eta orduan iragarki labur bat irati ikusgai dagoela ja plataformetan eta eskerrak, batzutan ere arnaz pixka bat hartu dezakegun, ze zaila da, albistegi zerbitzuak, editorialak direnak batetik, edizio digitalak, batzutan kosta egiten du landutako edukietara heltzea, eta esatea, honek arima aberastu egin dit. Etengabeko gerra bat da, igual du, zertaz ari garen, eta uste dut klase politikoak eta ginte postu eta helduko den klase horrek baduela asignatura hau, batez ere gizartearen osasuna zaintze aldera, eta hauteskundetatik haratago ere ez, pixka bat etorkizun oparo bati begira, ez da. Esan dugun bezala, zenbat gai ditugun ze bai, atera dira naziometro hortan etxe bizitza eta osasungintza, baino esan dugu hezkuntza, memoria, zenbat gai dauden, baina irutzen zait bi aste hauetan izango dugula nahikoa gai guztietatik entzuteko eskerrak osasunari. Eskerrak osasuna, bai, eskerrak osasuna hau gure nafarra dugu ekine eta ingurumari guztionetan, larun batean, eta hori ere puntu txiki bat esateko kontua da, denak osasunaren partido ikusten, baina Euskal Herrian ikuslekuota oso txikia euskeraz ikusi zutenek, eta askoz handiagoa berriz erdalkatean ikusi zutenek. Hori ere bada adierazgarri, beste behin, denak bai, euskeraz kontsumitu nahi dugu, eta euskeraz dagoenean gaztelerara jotzen dugu. Baina, esan dakoa, haupa osasuna, eta zena ezu esatea, ez geni jago arrasate, forever and ever. Ni un aficionado de Osasuna abandonó la cancha. Todos se quedaron para recordar a los jugadores su enorme esfuerzo, para darle las gracias por habernos hecho soñar. Es la primera vez en una final he visto más a la afición del subcampeón que a la del propio campeón.
Hortxe ikusi dugu harrera hori, ez da ze harrera egin ziren hemen ari ginen komentatzen, batzuk partido ikusi zuten, besteak ez, beste batzuk ez, baina akaso futboletik haratago zijoan partidua zen, ez da? Lehengo eguneko agian politika, hoi baizala politika murgiltzea alde batetik Espainiko Real Madrid eta bestetik Nafarroa. Nafarroko erreinuko taldea, politika bai ez, Yago Arrasate forever, miren, bai, ez da? Ni ez naiz futbol zalea, nik ez duen partida ikusi, baina egia da, emozioak ukuitzen dituela futbola, jendetza mugitzen duela, eta garaipenaren hain hurbil egotea horrelako talde txiki bat, galtzaileen alde egoteko joera dugunei ere, naiz eta futbola ez gustatu, ukuitzen gaituela, eta bai, politia da. Zure taldeak galtzen duenean horrelako harrera bat egiteak asko esaten du herri bati buruz. Eta ni momentu horretan futbolzalea ez izanik ere, nire herriaz harro. Maider, hori ikusi genuen politika hitz egiten dugunean, ezaguna egin zen ere, finala Sevillan jokatu zen. Sevillan panel erraldoi batzuk agertu ziren besteak beste H Bildurenak, iskanbila ere egon zen, mozu, ikurrina, Euskal Nafarrikurra eta Bildurena, ez da? Bitu, horri buruz aurrekon diskutitu nuen beste bi lagunekin futbola politika da, edo futbolaren bidez politika egiten da, hori hitz egiten nahi nintzen ekinerekin eta erabat ados nago. Mourinho Real Madrideko entrenatzaile izan zanean, independentismo katalana hasi nintzen. Osa, benetan, bata bestearen korrelazionala izan zen, eta atzo ere adibidez, Enrique Maia Iruñako alkateak ere egin zituen adierazpenak erabat, esango du, Nafarre reinu hortatik, osea, UPN-eren lerroa erabat zeharkatuta zegoenez, esatezun Nafarrok batzen gaituena Osasuna eta San Ferminak dira, eta, Osasuna orain, ez? Oin dala urte batzuk, ustelkeria, dala bigarren mailan, dala ezagezer, Osasuna orain finalera heldu dela, eta precisamente Yago Arrasatek eta nik uste berak beste era batera ez komunitatearen aipatzen zuen eta esatezun eskertzen zula asko berriz ere Osasunaren bueltan komunitate indartsu bat sortzearen garrantzia. Baina, galdetu diazunera etorrita ikusita hori guztia politika egiteko forma bat dela, iruditeriak sortzekoa, jendearen artean diskursoa sortzekoa, nik ulertzen dut perfectamente, ez dut konpartitzen, ulertzen dut perfectamente EH Bilduk panel bat jartzea Sevillan. Politika egiten ari da. Beste alderdi etzaio okurritu eta haiek hor daude eta gaina ikusietak ez du Joseba Asiron alkategaia egon da azte guztiak kriston brasa ematen, Oskar Matute maleta prestatzen atletikekoa kamesetarekin. Baina osasuta ez, txiportan jarri dira. Eta nire lagunek esaten zuten, baina nola posible EH Bildu bezalako talde batek erregaren kopa, gaina ez da liga da erregaren kopa, eta horri inbertitzea, eta ze mezu ematen ari zean, ze mezu kontraesankorri izan daitekeen panela hor jartzea. Naiz eta gero zensuratu dizuten, ezakizer, hor beste talka bat sortzen da, zuk probetxu atera aldiozuna, baina zertarako sartu hortan ez. Eta nik esate, pues egia da, zertako, ez? Osea, nien hau errepresentatzen horrelako partido baten bere publizitatea jartzen dune alderdi batek, ez? Baina ulertzen dut horregotearen arrazoia eta horregotearen garrantzia. Ulertu behar dugu futbola ere badala, politikaren beste adierazpen bat. Komunikatiboki hori sare sozialetan esan zen, ez da, konpartitu edo ez, zaila dalako egia da konpartitzearena, baina lehenengo gola aietxek sartu zutela esan zuten behin eta berri sare sozialetan. Eta nola sufritu genuen aroa, lehenengo 2 minutu horietan, eta orain zer datoz, ze esan zepatu duzu lehen, orain hogeita? Lehenengoa, ai ama, orain 21 gol sartuko dizkigu, eta hor pixkan baina, eta ez naiz berezik futbol zelea, baina egia da, Osasuna, beti Osasuna. Hemen lerroburu batzuk ateratzekotan, bat, galtzaile nagusetako bat erregionalismoa izan zela. Izan ere, aspaldikoz bazen garaia gizonak nagusi diren futbol estadio horietan sikiera mugakide ditugun Nafarrak. Ez dezaguna ahaztu, Gipuzkoa, Karabezkean, Nafarra... Aizue, hemen bihotzean gaudela, onerako eta txarrerako, eta zeinen ondo, anuetan esate baterako, halako festa zegoelako,
osasunaren alde. Kostatzetzaien pixka bat gehiago atletikoei, baina Twitterren halako mezu xume bat publiko egin zuten, eta baita Errealak ere. Eusko Alderdi Jeltzaleari ez zaio oso ondo etorri, besteak beste Nafarroa ez delako momentu honetan baratza erraz bat, eta horri irabazteko guztiak Euskal Herria Bilduk dituelako besteak beste. Beraz, hor bat zegoen alako joko interesgarri bat, baina nik uste, kasu honetan, selekzionatzaile, entrenatzaile, Euskal Errepubliken danadalako horretan, Jago Arrasatek paper bat jokatu behar duela, edo lehendakari, niri igual zait. Gauzak ondo egiten dituenak, ondo egin ditzala, ez zaio besterik eskatzen agintean dagoen horri ez da. Esan genezake, jagobinoak garela, ba, zergatik ez? Ojo, cuidao. Zergatik ez? Ojo, cuidao, gustatu zaiola. Etxean, traola, jagobinoak, ba, zergatik ez? Garbi dagoena da, aro berri batenan gaudela, gauzak bestera batera egiten hasiko direla, eta argi, Errepublika garaiekin geroz eta antza gehiago daukagula, batez ere Euskal Herriari dagokionean, beraz. Lehengoan uste dut Deustuko Unibertsitateak zioela, 2 punto, eta Deustuk esaten badu, eta honekin bukatzen dut garrantzitsua da, garai berria datoz, aldaketa sakonak datoz, eta aukera aprobetxatzen jakitean datza gakoak. Jagobinoak. Hortxe utzeko dugu, jagobinoak. Mai berretan miren hola. Jagobino? Ni ez. Beno, ni ez. Berdin, argi dago, no da? Nik ez dut veneratuko munduko jatorrena izan da ere gizon bat, hori da, nire. Nik ere, Jagobino baino Arrasatekoak eta alba da Maritxuka joi. Bueno, hor bat zegoen ez, Fektori Andrae, eta bestela Maia Dierrek esan duenean banik ez, da, tromparena ezakit, malkoak, pan. Bueno, en fin, aurrera jarraituko dugula, sorionekok, hor bintzat bat egin genuen, Euskaldun guztiak, hori bai aurkekintza. Jagobak ere bai. Jagobak ere abestu zuen, bai, en fin, Jagobista, hortxe, bideoklipa, sorionekoa, gu. Ez alda raroa zorionik gabe, Nafarroa! Pasa boligrafoa! Tori, hortxe, oso ondo, zu pasetan ez dinan fina. Eskerrik asko mire. Bai, baina ezintuan gurutzatu nahi. Konturatzen zerate saioaren amaierara iristen ari gara, hau ja berotzen ari da, Belarri Bero baiekin hasten gara eta amaitu ja berotzen, bideoklip pixka geixio, ikusi nahi. Balda Euskal Herrien ekimen bat, soilik bat, porrotxa agertzen ez dana, hoi da ikeragarria, porrotx, osea, zu baizala forever. Nik uste Jagobak irabaziko diola, laster. Jagoba, mesedez, idatzi zer? Zekine zure fan amorratuena bihurtu da, eta kaso etzenekien. Enuen esan nahi Bittor Alkizaren fan amorratuan ez, aitortuko ez, bai. Txikitatik. Bueno, kronika rosan sartuko gara eta ez nahi sartuko hor. Ze gazte, ikusi nun Bittor Alkiza eta guapo. Hori da gazte, Bukatuko dugu. Ekainaren 10ean zorioneko hortxe. Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10eko mobilizaziorako. Beno, eta garrantzitsua ekainaren 10ean mobilizazioa jarraitzen dugu parrez, Bittor Alkiza ikeragarri, gazte ikusi genuela. Profesional. Ikusi zen duten Bittor Alkiza berdin du. Ni igual nintzen existitzen. Baina barkatu, gu existitze ginean, okerro zeon, orain zu existitze zarenean, baina beraz, hortxe uzen dut. En fin, ekainaren 10 zorionekoak ekimena garrantzitsua, polita, bateragarria, orain esaten dugun naziogintza hortan ez da, dena bateratzea, ze garrantzia duen. Bai, lehen esaten nuen, herria emozioa mugitzen dute, eta emozioak eragite dituzten gauzak sortu behar dira zutik eta bizirik iraungo badugu, beraz, ongi etorriak horrelako ekimenak. Ja lo creo. Hau da, 6 hilabetetan Sorioneko eskuak dakan 3. kanta. Honetan bai, beste zerbaitekin akonpainatuta ez, beste diskurso batekin, beste egitarau batekin, edo beste proposito batekin, izan da dira bultzada.
Edukiz bete dezagun, ez eskuan bakarrik geratu baizik eta edukiz bete dezagun. Hauxe egun handirakoa. Egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da eta gonbidatu nahi dugu jende guztia. Euskara, ez da? Euskara erdigunean, euskara ardatz hori da pixkat Maiderrek esaten zuen aritik ere, ez da? Ez eskua bakarrikan. Baizik eta horrek dakarren guztia. Beno, amaitzaldera egin behar dugu. Agur neskak hitz egin dugu, pixkatxo bat. Amaiera benetan izan da analisis sakonena. Hunkigarria. Bitxor Alkiza oso gazte dagoela. Egia da. Ez esango liguke. Baina, bueno, saiatzarren... Ez esango liguke? Jago eta Bitxor. Bitxor ekarriko ditugu? Akabo. Eta nik kapitainarekin, ni Maria Intxausteekin geratzen naiz. Hori egia, ni ere bai, geratu naiteken ni ere, zuek ere bai, ez? Bai, ez da dena Mariarekin. Nola egin duzulen, kapitaina? Kapitaina, nire kapitaina. Ai, ze pelipolita, nahi gustatzen zait, roxa xamarratera naiz. Bueno, neskak, mila esker etortzeatikan, Maider, miren. Zurire bai, ekine. Apa Bitxor, eta Jagoba, eta Jago inoak. Bueno, venga, bukatu dugula. Ondo izan musika pixkatekin ere amaituko dugu, venga! Aio!